Bueno, eta hemen zaudete gure etxean, Urdaibai berzenterrean, nazioarteko hegaztientzako aireportu partikular honetan. Ikusiko duzue, gaur, oraintxe momentuan, nire lana zertan datzan. Eta hemen ikusten dituzue, aireportu honetan, nolako hegaldiak etortze zaizkigun, Europa iparraldetik eta Afrikar arte. Eta gaur ikusiko dugu, ibilbide horietan ibiltzen diren hegaztitxo batzuk. Hegazti txikiak, milaka kilometro egiten dituzten hegaztiak. Eta bueno, ez pentsatu bakarrik guretzako zentro bat denik, ikerlarientzako, ez, hau bizitarieri irekita dago. Eta horretarako dauzkagu zuzeneko kamerak, zuzenean, Norvegian, Islandian, Tarifan eta Sudafrika bertan ere, Afrika hegoaldean. Beraz, hemen ikusi alduzue hegaztien migrazioa zelakoa den, eta bisitariei hurbiltzen zareten guztioi, hemen eskaintzen dizuegu, egun paregabe bat pasatzeko aukera. Eta orain erakutsiko dizuet zelako lekura etorri garan. Begiratu padura hauek. Hemen, guretzako paisaje itzela eta polita benetan, baina hegaztientzako, jatetxe paregabe bat. Hemen aurkitzen dute, ez bakarrik atsedena eta jatekoa. Eta mota guztietako jatekoa, Hemen daude hegazti veganoak, hegazti haragijaliak, hegazti arrainjaliak, eta denak ametxo mugitzen dira eta bakoitza dauka beran txokoa. Eta adibide moduan, begiratzen egon naizolan prismatikoekin, holan, eta ontxe esango dutzuet, hor ikusten dira, hor ikusten dituzu, mokozabalak. Mokozabalak egoten dira hemen, horrelako krustazio txikiak jaten, baina, guk krustazio txikiak entzute ditugunean, pentsatuko zer izango bete da hori. Baina, kiskilak, angulak, eta dira, amengo, hegaztientzako janari paregabeak. Eta orain, hau ikusi dugu, eta erakutsiko dizuet gure lantxo bat. Guk, hemen hegaztia jarraitzen ditugu, eta horretarako badukagu gure ikerketa proiektu bat hegaztien eraztuntzarena. Eta benetan polita dela ikusteko. Eta horretarako, gaur goizean jarri ditugu sare batzuk, harrapatzeko hegazti horiek jarraipena egiteko, eta beitu, hemen ikusten dozu ez. Eta ontsi, azkar batetan jarriko diego eraztuna, jarraipena egiteko, eta zer da eraztuna, beitu. Izango dira beraientzako bere nana izatea moduan. Osea, identifikazio bat bakarrik izango duela txori bakoitzak, zenbaki batekin eta helbide batekin. Helbidea, noski, Aranzadi, San Sebastian, jartzen du hemen eraztun txiki honetan. Guk jakiteko nondik nora dabizen hegaztiak. Eta guazen ikustera. Aurkitu behar dut hemen, poltsan, eta behitu zelako sorpresako erakutsiko dutzutan. Hau da, tarin bat. Txoritxo honek, normalen egiten du bidai bat milaka kilometrotakoa etortzeko Euskal Herrira, negua pasatzera. Hau izango ditzake, benidor partikularra. Jarriko dotzagu, horrelako eraztun txiki bat, hankan, eta hor eramango du bere identifikazioa joaten dan leku guztietara. Agertu daiteke lasai asko Lituanian. Abia egiten dagoenean. Zenbakia da bat igrekoa, bat bederatzi zortzi zazpi bat. Normalean, urte bakoitietan eskerrean jartzen da, eta urte bikoitietan eskuman. Hamitxe, ikusiko duzue, zelan dagoen, hankan, eraztuna ipinita. Orain, guk, hegazti honi, datu pila bat hartu behar diegu, eta apuntatu egin behar ditugu. Orduan, lehenengo, biometria. Neurtuko dugu, ze luzeratako egoa daukan. Eta begiratu behar zaizkio, dauzkazen lumak, hemen dauzka luma batzuk, helduaren lumak, horiak direnak, baina hemen agertzen dira bat, bi, hiru, lumatxo. Horre direla, abian egondako lumak. Beraz, hemen ikusten duzuen txoritxoa, da, 2008an, udaberrian jaiotako txori bat, urte bat ere ez dauka. Eta gero noski, jakin behar dugu sexua ere. Tarinetan, arrak kapela beltza izaten dute, eta hemen grisa. Kasu honetan, ar bat izango litzake, iaz jaiotako ar bat. Eta orain bakarrik gelditzen zaigu gauzatxo bat, pixatzia. Hau potea bakizu ezerran, karrete baten potea. Eta oraintxe, bitu, ez du sufritzen, Sartuko dugu potean, lasai asko geldituko da, 11,2 gramo. Eta nik uste dut,
hegaztitxonekin ja bukatu dugula. Eta ja dagoeneko bera ere gustora egongo litzake hasitxo horiek jaten eta askatu beharko dugu, ezta? Hortxe doa, Venga, Tani, datorren urtera arte.